Gabon eta ongi etorri herribileko edizio berri hontara. Aurtengoa gainea berezi izango da, ze 10garrena da. Eta 10garren urte hurren hori ospatzeko, hainbat herriko talde etorri zaizkigu. Hemen ongoia, UH taldea, Arribil, Talaimendi, Musika Eskola, Herrikotxia, Salatxo Abesbatza eta Ikastolako Antzerki taldea. Hau ez gain, 10 urte hauetako ibilbidea gogoratu arazteko, oroimenaren kutxa iriki deu, eta hainbat bideo prestatu dizkizuegu. Bat, sarreran ikusi dezuen hori izan da. Eta bueno, gutxiago hitz egin da ekitaldiakin segituko dugu. Oain sartuko janak, Arribil eta Musika Eskola izango ja. Ondo pasa, eman aldin? Ikusi, entzun eta gozatu. Bakaio jalez eta bozdira maiko. Jo, Jon, kanta gehatu zaik, Kantako letra hori asmatu zunare. Ba, motel, bat emat izango letra izmatu nere. Dios te salve, bakaio jale, zeita bost amaika, odolkik ez bada lukainka. Gero horratzen, bak ez deitzen itzengo deu, eta analizatuko deu, letrak zezan nahi duen da hori da nagoen. Jaialdin, zentratuko geha, bale? Segidan datu zenak, ikastolako antzerki taldekoak izango ia. Esan beharra dago, aurreneko aldia dela, antzerki taldekok herribilen parte hartzeguela, alegeia amateurra dia, así que denak atentoengo beha berze moziteuen. Gero baita ere, Arribil, UH taldea eta beste bideo bat izango zuen. Guazen ba. Ui, antzarboz da. Earkia, beste Bai, zaiatu gata, ondo zemerko. Oi bai, nik enun nahi ezer ezan, baina hor nik sostenidon bat fai bat ikusia. Bai, ez esatek, ez da ezer ulertzen musika talda. Nola ez ez? Ni urtetan ibili nahi ze musika eskolan hor amaiak egin, eta ni izan naizenak egin hemen. Con lo que tú has sido. Eso te voy. Bueno, nahi zuna. Oain, hemen, jakin dezazuela, ez zaigula asko gehatzen emanaldiakin amaitzeko, Beraz, aprobetxatu gehatzean zaio apur hauek. Venga, segitingo dugu. Aurra. Bueno, hau izan da dana. Oain iritsi geha ekitaldian amaiera. Alare, ez euki presa ikante esantzat, zebin dikan azkeneko kanta falta da. Horretarako, taldea deituko ditugu banamana eta sart daitezela. Hasteko, UH taldea! Txalo bero bat. A ber. UH taldea. Hemen. Herrikotxia! Bakoitza berritmon. Ikastolako antzerki taldea. Sartu. Talaimendi. Eta Arribil, barkatu. Eta baitare, honea ezin du batea, baina ere bai, honea ezin du batea, baina txalo bero bat, Salatxo Abesbatzai eta Musika Eskolai. Bueno, eta azto aurretik ohartxo bat. Goatu bukaeran, irteran bi otarra ukiko dituzuela, eta beraz, borondatia bota nahi dunak.
hoi da, azkenen, gaurko ikuskizunaz gozatu baldin bazue azkeneako, bakizue, bildurik gabe, borondatea eman, eta ber, hemendikan urte batzuta, 20. urte horon aspatzen hemen utekan. Eta bain, ohitura dan bezala, ator.